gizarte guztiaren ardura da. Zaintza lanek ez dute generoz ulertzen, berdintasuna denon esku dago. Etxeko betebeharrak eta elkar zaintza denon ardurak dira. Zaintzak ez du generorik. Estatuak dardarka epaile legedi estuak Emakumeak daude lanik ez dute generorik. egan irtetzean Lanbidetan pertsonak nahi ditugu, ez generoak. Ez aztu denikula Aizaren oroiza alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan izan zirelako grebara joaten diren gatik aski da oiuka plantatzeagatik denontzat eredu zaretenengatik mundua iraultzen duzuenengatik beldurrak usak eskantuan kotak bada zer eskatu aldarrikatua zamaurratu arte biztirik da aske behin